Miguel Okinaren margo bat izan ezkero, neurriak hartu, argazkia atera eta non dagoen esanez mezu bat bidaltzeko. Eskaera hori egin zuten iazko abenduan Bearteko kideek, haren lanak batu eta artxibo digital bat osatzeko helburuarekin. Xabier Agirre eta Josu Okina, arratsaldeon eta ongi etorri. Tira, Miguel Okinaren ikasle izandakoak biak, Bearteko kideak, haren lana batzeko zereginerako propio sortutako batzordean ere bazaudetenak, Bingen de Pedrorekin eta Antxon Arrillagarekin batera, eta zuzeu Josu, Miguel Okinaren iloba ere bai. Konta iguzue, zer moduz zoazte, haren lanak lokalizatzeko lanetan? Bueno, ondo esan geike, ondo dauzko dokumentatuta, dokumentatuta ziero ez, dauzko 2000 bat inguru batuta argazkiak. Artiak geratzen jaku, jabia zintzu diren. Beste batzuk erretratutan gehien bat, pertsona batzuk zeintzu zeinen erretratua bien, eta alako batzuk dauzko. Lana, doku materialakin momentuz, esan dugu, azkeneko takada honetan, lanian hasteko nahiko dugula. Oin, uste dugu, nola urte bete geratzen jaku nondikan aurretik, sortuko direla beste... Oraindik ere material gehiago osatzeko itxaropenez zaudete. Ikusteko jakuk, gehien bat daukoguna bete, osatu. Hori da, ez da izan ere aipatu duzu, Josu, 2000 bat babitu zuela honezkero, baina zuen kalkuluen arabera 4000 bat lan izango bira guztira. Bai, errez. Bai, horrek suposizio bat da. Badakigu, Okina trebea, baina oso langilea zela. Eta egunero margotzen hiltzen zena, eta hor kalkuluak egin daitezke zenbat kuadro pintatu zituen. Momentu honetan daukagun dokumentazio hori, argazki irudiak dira, garai batetik aurrera, obra bakoitzari berak argazki ateatzen zela. Ohitura hori bazuen, ez da? Ordan, fondo hori hor dago. Eta hor, Josiok estimatzen dau, 2000 bat paisaia dira batez ere, eta oraindik horrek denak klasifikatu gabe dauzkagu, baina hor inguruan ibiliko dira. Orduan, ze gertatzen da, sarritxan, horretako kuadroak argazkia badukagu, badakigu existitzen da bela, baina ez dakigu nok daukan, eta ertratu bat badaba ez dakigu noren ertratu izan daiteken. Kanpaina hau pixka bat doa, ia erreparatzen dugun hori guztia. Hori da, ez da, nongo paisaia den, bertan agertzen dena norden, zein urtetakoa den, informazio hori ere, aldenean hori ere batu gura duzue. Gero gauza, gertatzen da hor, berak argazkiak eta atzen, hasi zen ahola buskate segidan, izan zen 70 pikutik aurrera. Hor dauko utzune bat, bera pintatzen hasi zen 40 inguruen. Berrogeitzik, 70 urte asko dira. Hor, banakan batzuk, zehose bada, baina oso gutxi. Hortik zuen estimazioa, ez da. Eta susmoa da aldi berean, bere lanak, Bergaran bakarrik ez, Eibartik eta Eskoriatzara bitarte horretan egongo direla gehienak. Bai. Bai, asko bai. Asko bai, kampuan badauzka beste... Ibili izan da, bai. Madrid da beste leku askotan badauzka, baina nik uste dut gehiena, hemen, inguruen. Orain arte lokalizatutakoak beberen inguruotakoak dira. Asko gehienak bai, berak enkarguz lana egiten zuen, orduan bai paisaiak eta bodegoiak eta abar, inguruko jendeak eta inguruko herrietako jendeak. Zebera hemen arrasaten predikamentua zeukan da ezaguna zan baita. Eta Galartaren lagumina eta elkarrekin asko ibiltzen ziren, eta bataren bezeroak besteari ere erosten zioten. Ahoz-ahokoa, ez da. Eta hau guztia, bilketa lan hau guztia, genion moduan bilduma edo artxibo digital bat osatzeko, haren lana betirako jasota gera dadin, ez da? Bai, asmoa hori da. Asmoa hori da, hainbeste lan egindako pertsona baten obra hori, behintzat, lokalizauta, informazioa, informatuta, dokumentatuta egon dadila. Eta geroari begira, behintzat,
bai ikasleentzat, bai irakasle edo ikertzaile batentzat eta bar, artxibo digital baten eskuragarri eukitzea. Hitz egin dezagun apur bat bere lanari buruz, pintura eta ikatza erabiltzen zituen eta aipatu ditugu ezta, nagusiki egiten zituela erretratuak, paisaiak eta bodegoiak. Zer esango zenukete haren lanari buruz? Nolakoa zen bere lana, zer nabarmenduko zenukete? Azteko dibujante oso ona zela. Dibujua eta dibujante izatez gero kuadro egitu zuen, hori igarritzen da. Hori, gero, nik uste erretratotan da, ez beti, baina askotan animia erretaratzen zakixen personia zela. Ez da errezan animia eta atzia. Ze betik esaten da antza, baina antza baino askoz garrantzitsua da animia harrapatzea. Animia harrapatzen baldin mozu persona hori bera da. Ze askotan argazisik emegerratzen da, eta era persona bat ez da ize posturatan, ez autu ez ba. Puskat hori erretratuan. Gero, paisajetan, zakoan estilo bat, esan behigun impresionista, postimpresionista geixo, baina bezala persona bat kanpuan disfrutatzen zabala asko. Kanpuan margotzen. Bai. Hora, kanpuan zaguarian margotzen ikuste jakuan, bere saltzan zaguala. Egualdion, ez dakizera, zoriotzua, personia. Eta zuk, Xabier, bere lanetik? Bueno, berak aipatu da bena. Bata marrazkilari izugarria zala. Orduan, margolarizok badakigu, era figuratiboan bagoaz lana itera, pintatzen hasi baino lehenago marrazki bat behar dela, gainazalaren gainean. Baina, dago, hori, marrazkiaren erabilera nolabait lagungarri bezala pinturarako eta dago beste bat, marrazkia o marrazketa esanguratsu bat eta genero propio bat bihurtzen danean. Eta hor, erakusten du maisutasunez eokinak bere marrazteko trebezia hori. Bere erretratuak adibidez, dauzkagu iaia, ez dakit, 250 argazki dauzkagu, zuri beltzez, ikatz ziriakin, papelaren gainean egindako erretratuak. Eta hor ikusten da, nolabait, bere arte propio hori marrazkiak erakusten duena. Hori, nolabait berak esan duena, pixko bat, osatzeko edo borobiltzeko. Eta erretratu gintzen berdin, pintura, olio pinturan ere antzera. Dago, maisutasunez, eraikitze hori figura bat kuadroan, eta gero berak aipatu duena. Ez bakarrik antzean, fijatu, sarritxan, ez beti, baina sarritxan, psikologia, erretratu psikologiko hori da zaila, lortzea. Eta hori lortzen zuen berak. Bai, sarritan. Sarritan. Ez beti, ze badakigu egunero margotzen duenak, egun guztiak ez dira izaten berdinak. Hori Picassok ere ondo zekien. Hori denean gertatzen da, ez da, denoi gertatzen zaigu. Zore, bakarrik, gero, modelua, zenbateaino erakarte jaon, modelo batzuk, gauza bat, kuriosua da, gauza bat erretratua enkargu zein dakoak, azken finean pintura nein jakoak gehienak enkargua ziren. Eta gero beste bat, honek esan da bera, horrek dauzka marrazki horrek zuri beltzien, iketza zein jakoak, horrek beste konnotazio bat dauke. Horrek, berak egiten zituen bere esaunei, lagunei, baina ez zituen eitzen, ez da izela esan, eitzen zituen behan nahi zabelako. Da gero, emon eitzen zituen. Zaitzen, orduan, klar, hor ibiltzen zen bere saltzan. Libre. Osea, libre. Hainbeste zera, eta eskola praktika gutxen dut. Bueno, vale. Bere lanean, bere ibilbidean, ze artistaren eragina nabarmenduko zenukete? Hau hasi zen Simon Arrietakin.
hau, izatez, gure familia zauken baniste isa bat. Mugili bete itxezitxuen. Gaztiena zen. Nire itxezan zarrena, nire itxezan baniste isa horretako talistia. Gaztiena zalez, gaztiena anaietatik, zego beste bat arrebia zatorren gaztioa. Hau, hasi zen, nire itxekin taia. Ezta? Hasi zen taia, baina txakuen gustatzen. Taien itxia. Baina, han zabilen. Taier hortara, taieran aldamenian bizizan Simon Arreta. Simon Arretan orduan Sasoa Arreta, beha mutiko zala, etortzen beti bastidoriak edaitzeko lehen zuen dako, eta beti sartuta zahonan, ezta? Horren bitxartez hasi zen, pinturia, eta hasi zen Simonekin, da guztok. Eta bero Simonekin hasi zen lehenengo kuadruak, nahi toko izan jat, kuadro zarrak etortzia gure, ni berakin pintatzen nengoan, eta igual ekartzen zituen, restauratzeko, konpontzeko kuadro batzuk, eta honak Simone zatio zazoi baten ez zituen firmau egiten kuadroak, ezta? Basakigu egin azara, baina firmau ez. Etortzen ziren, da esaten notan, Simonen kuadroa, eta ez hori neria da. Baina, akordatzen ez nuizin naban behar. Ari zen ikasten, ordurako. Zata batena, ikasi zabana, beran estilua, gero ibilizan beste leku batzutan, baina junzan estilua aldatzen. Zuen bion maixua izan zen, zentzu horretan, nola gogoratzen duzue? Nolakoa zen? Pazientzia handikua, ez da? Ez zan azarretzen ezea itxik. Nik gogoratzen dut serian Zabalotegiko lokal hartan. Udaletxeak lokal bat zabaldu zaban, gu gaztiak ginean, zenbat? 12 urte edo. Eta pospozik egunero joaten ginen, lokal bat, eskultura klasikoak, zeuskaten, igeltxuskuak, eta gero margotzen bodegoiak egiteko, eta abar. Eta hiru joaten zian, ez? Simon, Okina eta Fernando Azkargorta. Eta, Simon zan irregularrena, zehaztu egiten zitzaion, baina Okina eta Fernando etortzen zian. Eta, zuzenketak, enkajea zer dan, nola proportzioak, nola marraztu behar dugun, forma hori kokatu eta zenbat espazio hartu behar duen, koloreen nahazte mitartez tonu erdiak lortzea, eta holakoak. Baina, diskurso handi barik. Ez gutxikoa. Hori da. Eginez erakusten zuena. Eginez, lau nahazketa, lau pintzelkadakin paletan tono hartu, konparatuan zegoenarekin da ikusi. Hau da, holako gauzak dauzkat buruan. Niak horretzen ez behin, ez tege Simon zan, edo tio zan, zein zan. Orduan zauzkon, honen esan da bena, estatua klasikuak, bustuak eta alako eskaiolazkuak. Da, behin, han korrekitzea junda esaten. Baina, ez duten ditzen, nundik ikusten dozuen hori. Ez tegin nundik hartzen dozuen, bata txiki-txikisa eta guia azitxa, eta esaten, hombre, guk gorautik, baina atrebidu esaten, ez guk gorotxuetik hartzen dozuen behetik. Perspektiba ezberdina, Eta lehen aipatu duzu, berak asko disfrutatzen zuela kalean margotzen. Eta zuek, bitarte horretan, asko ikasten zenuten. Bai. Atxakoari porta, atzien jarri, xilik egon, da behiratu. Hori Bergaran gertatzen zen bai Okinakin, eta bai Simon Arrieta berabe, kaletik eta eskinatxo baten margotzen. Hori zen Bergaran, zelden gertakari naturalak. Oikoa zen Bergaran hori ikustea kalean. Gu gaztiok, txikitzatik jakin izan genuen, margolarei izatea, ofizio bat, ogoi bide bat izan daitekela, ez? Ez gauza arraro bat. Hori da ez da, egia da gainera, Miguel Okina bera ere, pinturatik ez da, bizi izan duzela, eta ondo bizi ere. Bai. Bere kotiziazio sozialak, eta bere, esan nahi dut,
pertsona oso organizatua eta metodikoa eta izan zen, ez da erreza, ze pintoriak zaritan beste ospe bat eukitzen dut, eta hortan langile ziurra izan zen, langile... Sekula etzan arduratu, zela esate jako, marketinga, ero ez da gizu, puskatu imagina, hori azkenian gertak joakona da izan da, azkenian ez ezauna geratu dela. Inguruan ezauna zen, batek esaten zotana, Migueli, berak ez ditxuela kuadro esaltzen, berak erosi itxen otzela kuadroak. Bai. Orduan, eta hori doka igual, hortik, atera daiteke, esplikazio bat, zergatik hainbeste hainoko arrakastarik ez duen izan da, ez zuen behar izan ze egunerokoa erresolbitzen zuelako. Normalean hori ez baduzu erresolbitzen, behartuta zaude, edo Madrilen erakusketa bat antolatzen, edo han, edo hemen, eta horrek bai norberaren ospea edo edatzen duela, baina bestela hori gertatu izan da, artista askotan baita, Horren beharrik ez zuen izan eta egiten zuenak bete egiten zuen gainera. Hori da. Eta artie Madridera juntzan, erakusketa bat egin, eta promotoriako batzuk, nahi zauden buskat beran figuria eta atzila, ez da? Jode, Bergara etorri zan bueltan, ez azal, hori ez dut aguantatzen. Hori da, ez da, Parisen, Madrilen, Katalunian ibili zen, baina pixka bat goia jo zuenean etxera buelta. Berak maite zuen oso Bergara eta Bergarako herriak bera. Bai, oso popularra zen. Eta, bueno, zein ekimen Bergaran haren beharra bazeukan, han egoten zen beti, lehenengo mailan, edo logo bat egiteko, edo estandarte bat margotu. Bai, toko izan jako, estandartia margotu eta artia pinturia zikatzeke prozesioa eta olakuak. Eta elkartu nahi, horatzeiz? Bai. Elkartu nahi izan zen, aspaldiko elkarte bat, herrirako gauzak zertzeko. Bai, transizio horretik. Da izan zen, ambulantzia bat erostia. Da orduan jendian laguntasunak, da bat abestia, ambulantzia bat ekarri zen Bergarako. Da, jaura zertzea zela bedinkatzera o inauguratzera oso labez kontura duzen, ambulantzia bai, baina hemen dauko kotxia, ez dauka, venga, Migueli, esan, ipintzeko hor Bergarako eskudua, margotu, ambulantzia, da. Eta alaxe egin zuen? Bai. Tira, errekonozimendu publiko txikia izan du okinak, eta gainera pandemia betean zendu zela kontuan izanik, behar bezala ere ezin agurtu, orain 100 urte, beteko dira irailean ura jaio zela, eta mendeurrena ez da, baliatuko duzu pixka batearen figura gogora ekartzeko. Aipatu dugu, artxibo digitala, baina urteurrenaren baitan bestelako ekintza batzu ere, ari zarete prestatzen, esate baterako, bi erakusketa, konta iguzu zer ikusiko den horietako bakoitzean? Bueno, marrazkienanik aurkeztuko dut eta pinturena bera. Ingo ditugu bi erakusketa bat, olio pintura egindako obra, ingo dugu hautaketa bat, eta beste bat marrazkiak. Ikatzarekin, ikatziria, karbonzilo deitzen zaion erderaz, papel zuriaren gainean marrazteko zerba da. Teknika edo material bat da. Ikatza da material bat oso pobrea eta arrunta, baina beti marrazteko erabili izan duguna eta jarraitzen duguna. Orduan, marrazki horiek gehienak Bergarako jendearen adia eta bere ezagunak eta abar. Doitaiko jende asko oindokan biziri dago. Eta orduan, nahi dugu proposatu erakusketa eder bat, Bergarako jente guzti horri. Eta hor, topatuko ditugu nire iritziz bi marrazki mota. Bixak, modeloa aurrean duela, batzuk azkarragoak eta ingera da eta trazuari indar gehiago emanaz eta hortan utziz, karikatura ez izan da, baina pixka bat antzeko sistema batekin, eta besteak dira nolabait argi itzalen jokuak eta volumenak eta landuz. Objetuaren 3 dimentsioiek azaldu nahian papelaren gainean. Eta
ikusiko dira marrazkiak oso landuak eta trebetasunez eraikitako volumenak. Orduan, hori zuri beltzean izango da erakusketa bat, eta nik uste dut polita izan daitekela. Eta bestea, Josu? Bueno, bestea ja kuadroak, ez? Zan digun kuadro, baina marrotutakoak. Horra, gure asmoa da, ahal izan ezkero bentsat, ipitzia, erretratuak, bodegoiak eta paisaiak. Eta, buskat, bere hasieratik kuadro onenak aukeratu, aldo una bentsat, eta etapa ezberdinak erakustia. Bere ibilbidearen errepaso moduko bat egitea. Hasi zanetik aldaketia. Eta aldaketa hori erakusteko tema gai horre danetan, hoxe, nahi duguna buskat. Erakutsi. Izango litzake, akaberea. Tira, eta era berean, Miguel Okinari buruzko liburu ontzen dabil, haren lagun min izandako, hartu eman estua izandako, Miguel Angel, El Koro Berezibar. Tira, irailerako zain geratuko gara, bien bitartean gure ikusentzulei gogoratuko diegu, hoxe zuen ekarpena beharrezkoa butela, Miguel Okinaren lanak batzeko, artxibo digital hori alik eta osatuena izan dadin, eta hortxe joan zarete, saioan barrena ikusten, hainbat telefono zenbaki, hainbat email, alakorik izan ezkero, harremanetan ipini zaitezten. Eta tira, horien zain geratzen garen bitartean, gure ikusentzulei gogoratuko diegu aldi berean, hortxe butela, gure izan ezkero, joan den egu bakoitzean argitaratutako puntu aldizkarian, Miguel Okinari buruz argitaratutako erreportajea irakurtzeko aukera ere, eta etxean jaso ezpaguzue puntu aldizkaria, badakizue goienara deitu, eta arpidetzeko aukera ere izan baduzuela. Batira, Xabier Agirre eta Josu Okina, eskertzen dizuegu bisita, mil esker. Eskerrik asko. Hurrengo batera arte.